Bueno, gaurko mobilizazioa sartzen da ba egin degun egutegiakin hiru mobilizazioa genituen. Azaroan 16an egin genituen lau manifestazio handi hiriburuetan eta Ibarrean ere bai. Gero gaur egin deguna eta datorren astelenean Nafarroan egingo dana izan da bigarren zatia. Horre entregatu ditugu mozio batzuk, ba gure aldarrikapenekin, ba Euskal Parlamentuan eta astelenean ba Nafarroako Parlamentuan. Eta datorren urtarrilan 30ean greba orokorra deituta dago sindikatuen aldetik, estudianteak, mugimendu sozialak, emakumezkoak, jende guztiak eta Euskal Herri osoak atera behar du kalera. Eta oso pozik gaude gaur eman den erantzunarekin. 40 autobusetik gora etorri dira, 5.000, 6.000 pertsona egongo ginen, bi koluna biak, zutabe biak bilduta, eta oso ondo atera da dana. Bueno, esan behar da, oso emozionante izan da gaurkoa. Erakutsi dugu berriz ere Euskal Herriko pentsionisten mugimendua ba gogorra dela, anitza, gogorra, solidarioa, hori erakutsi dugu. Eta hori da importantena eta jarraitu egingo dugu. Zergatik, arrazoia daukagulako eta jendearen bizimodua hobetu egin behar dela. Oso pozik gaude eta aurrera dugu.